ohitura bihurtu da dantzasolde txapelketa egitea. Aurtengoa 46. edizioa da. Zumardi elkarteak antolatzen du Zumarrako udalaren laguntzarekin, eta gaur holtza gainean 7 bikote ikusiko ditugu dantzan lehian. Sari nagusia 300 euro txapela, zapia eta garaikurra izango da. Eta laster berehala ekingo diogu txapelketari. Eguerdian jendea zelai aristira gerturatzen den bitartean, dantza ingo duten bikoten aurretik aurkeztuko izkizuegu hemen gure ondoan dauzkagun epaimaikideak. Zuen ezkerraldetik hasita Ander Garita ona India dago, Portugaletekoa. Estela Torra Sagasti du ondoan, Oriotik etorri da. Lezoko Rafa Salaberria gero, eta aldamenean Gipuzkoako Euskal Dantzarien Biltzarreko eta txapelketa hontako idazkari lanak egingo dituen Esti Iturria. Eskubira segizkero, hoi da. Fandangoak eta harina jotzeko urtero bezala txintxo, Antxinako matxistulari taldeko kideak eta Zumarragako trikitisa. Hauei ere jo txalo. Ta txalo hauekin animatu orduko, martxan jarriko ditugu, txapelketan zehar entzungo dituzuen fandango eta harina-harinak lehenengo aldiz entzungo dituzue oraintxe, doinu frogan, txistulariek joko dute fandangoa, eta trikitirixarekin egingo dute harina-harina.
Doinu frogak eginda, dantzariei hurbiltzen hasteko eskatuko diegu, lehia betean sartu aurretik bikoteen aurkezpena egingo dugulako musikaz lagunduta. Zazpi bikote zirela esan dizuegu, lehenengo bikotea aurkeztu dezadan, Maider Aginaga eta Iker Belintxon etorri dira Lezotik. Bigarren bikotea lehian gero ikusiko duzuena, Azpeitiarrak dira hauek, Larraitz Larrañaga eta Amets Amubieta. Zozketaren ordenan hirugarren arituko den bikotea, Bergaratik etorritako Saioa Galarraga eta Julen Murgiondo. Errezil eta Azpeitiatik etorri dira Leire Izmendi eta Gorka Kerejeta. Urrutixeagotik, Arabatik, Gasteiztik, Sara Txabez eta Gorka Etxeandia. Urrenkeran seigarren bikote moduan arituko dena, Azpeitiako hau ere Maider Arrieta eta Jonander Iriondo. Hauek gertuagokoak, bertakoak Zumarraga eta Urretxutik, Adirane Peñagarik Ano eta Josune Martin.